Gaixotasun gogorra da dela, eta benetan asko sufritzen dute gaixotasun hori dutenek. Haiekin nolabaiteko elkartasuna adierazteko kanpaina bat abiatu zen gure artean, ur hotza gainetik botatzea, bai hori, beraiekin gaudela adierazteko. Eta nik gaur bat egin nahi dut kanpaina horrekin, eta nire elkartasuna adierazi gaixotasun hori dutenei. Baina ez dut horretan bakarri gelditu nahi, erronka bota nahi diet beste bilaguni, haiek ere bat egin dezaten kanpainarekin. Beraz, Aitziber San Roman eta Martin Ibabe, urrengo zuek ikusi nahi zaituztet.